Kaixo, nindiko naiz, eta booktuber bulleiak eta dela eta parte hartzeara baki dut. Horrezegatik, liburu bat ekarri dizuet, Jon Arretxeren Arotiren Banda. 2017 urtean Erein argitaletxearen eskutik kaleratu egin zen novela beltz bat. Novela beltz honek gai asko jorratzen ditu. Hala nola, drogak, mendekuak, altxor bat, txarto ateratzen den lapurketa bat. Onartu behar dizuet, novela hain laburra izan arren badakiela hasieratik irakurlearen arreta bere ganatzen, zeren eta protagonistekin empatizatzera irits daitekelako modu erraz batean. Era berean, epaitzekoa da novela lexiko erraz eta jarioz batean idatzita dagoela. Eta historian zehar, gazteleraz dauden zatiak aurkitzen ditugu irakurtzean kontrastea sortzen dutenak. Esandako guztiagatik, gezurrez, iruzurrez eta intrigaz betetako novela gustukoak badituzue, Arotiren Banda irakurtzera gonbidatzen zaituztet. Eskerrik asko ikusteagatik.